Pasaden ikasurtean 2019-2020 Elkartenet hezkuntza elkarteak Kimu Digitalak proiektuaren garapena hasi genuen. IKTak erabiltzeko lehen hezkuntzako lehenengo mailan, software librean garatutako hezkuntzarako aplikazioen bidez eta berrerabilitako ordenagailuekin. Aurten, urtarrilean, Miribilla eta Arangoiti ikastetxetan pilotaje proba hasi genuen, txoko teknologikoa kontzeptuarekin. Baina osasun egoeraren ondorioz, martxoan proba bertan bera geratu zen eta bigarren atala 2008ko azaroan egin da, Eskola 2.0 mini eramangarriak erabiliz. 2008ko irailaren eta azaroaren arteko hilabetetan ere, irakaslei formakuntza eman diegu, eta ikasleen familiei, konkretuki, IKT oinarrizko formakuntza eman diegu. Eskolarekin komunikatzeko beharrezkoa bada, eta seme-alabei etxerako lanak egitera lagundu ahal izateko. Orain arte, 800 ekipo gutxi gorabehera prozesatu ditugu. Hauek Bizkaian erakunde eta enpresa desberdinek emandakoak dira. Esate baterako, Osakidetza eta Deustuko Unibertsitatea, eta enpresen artean Laboral Kutxa adibidez. Bestaldetik, Gipuzkoan ikastetxe publikoek beraiek baja eman diren ekipoak Elkartenet elkarteari emateko aukera izan dute prozesatzeko eta berrerabiltzeko, garbigunera eraman ordez. Egunon, Reyes naiz, Miribilla Eskolako ikasketa burua. Miribilla Eskola San Francisco Zabala auzoan kokatuta dago. Departamentuari eskatuko genioke digital arrakala kontuan izatea ingurune baztertuan dauden ikastetxe publikoetan. Elkartenet elkarteak momentu honetan lagundu egin digu formakuntza emoten bai irakasleoi, gurasoei eta ikaslei ere. Konfinamendu baten aurrean prestaturik egoteko. Beste aldetik, iaztik ezagutzen dugu elkarte hau gurekin lanean daude Kimu Digitala proiektua martxan jarri dutelako gure eskolan eta sistema operatibo berriarekin, Txikilinus izenekoa, ikasleek ikasten dute 5 urtetik gora. Eta bukatzeko eskertu behar diegu elkartekoei lagundu digutelako errekuperatzen mini portatilak Eskola 2.0koak eta beharrezkoa bada umeei utzi ahal izateko. Ni Lander naiz, Miribillako irakaslea naiz eta 3. mailako tutorea naiz. Elkartenet eskolan sartu denetik aurrerapen pauso bat ikusi dugu ikasleetan eta irakasleengan. Batez ere, ikasleek formakuntza jaso dutelako ordenagailuen manejoan, irakasleek bebai ordenagailuen manejoan formakuntza bat jaso dute, eta horrek laguntzen du egoera edo era digital honetan lana aurrera atera ahal izatea. Horregatik, zoriondu behar zaio Elkartenet elkarteari egiten duen lanagatik. Nire ustez, Kimu Digitalak Miribilla Eskolan aurrera daraman proiektua oso garrantzitsua da. Bati bat, ez dagoelako soilik ikasleetan oinarrituta, baizik eta familiekin lan egiteko prest daudelako. Eta hauei bebai, formakuntza ematen zaie ordenagailuekin lan egin ahal izateko eta euren seme-alabei lagundu ahal izateko. Horretarako, berrerabilitako ordenagailuak erabilitzen dituzte, ordenagailuak ekartzen dituzte umeek erabili ahal izateko, eta nire ustez hori beharrezkoa da batez ere gure eskolan. Nik Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Departamentuera egingo nioke eskaera eskoletara ordenagailuak ekartzea izango litzateke. Horretarako ezinbestekoa da aprobetxatzea elkartenek bezalako elkarteak egiten duten lana. Berrerabilitako ordenagailuak erabiltzen dituztela eskolak hornitzeko. Orduan, ondo legoke elkartenek bezalako elkarteekin lan egitea eta eskola guztiak ondo hornitzea. Horretarako, ezinbestekoa da, esan dudan moduan, ordenagailuak izatea gelan. Haupa, ni Aintzanen naiz Miribilla Eskolako 3. mailako tutorea. Nire ustez, Elkartenetek Miribillan egindako lana oso ona izan da, batetik asko inplikatu dalako eskolarekin eta familiekin ere bai.
guri irakasle formakuntzak emon dizkigute, ikasleekin gelatan eta eginda belan ere bai, eta horretaz aparte familiekin inplikatu egin dira, ordenagailuak eman dizkiete eta formakuntza gurasui ere bai, beraz oso ondo iruditu zait. Izaskun Alonso naiz, Miribilla eskolako zuzendaria eta hemendik Erkidegoko eskola publiko guztiak animaten zaituztegu mineramangarriak berreskuratzen Txikilinus sistema eragilea instalatuz. Eskerrik asko.